Bizi dugun emergentzia egoera honi aurre egiteko zen neurri hartu behar diren esatera joango gara Urkulluk antolatu duen bilerara. Alegia esatea eredu sozioekonomiko berri batetara eramango gaituzten urratsak eta lehentasun printzipioak zeintzuk diren. Beharrezkoa delako inposatuta datozkigun murrizketei aurre egitea, beharrezkoa delako eskubide sozialak bermatzea, beharrezkoa delako enplegu plan sendo bat sortzea, baina enplegua duina, eskubideduna eta gizartearen, gizon emakumeen bizi baldintzak hobetuko dituena. Eta horretarako garbi dago diru sarrera gehiago behar ditugula, beraz zerga politika berri bat behar dugula ere nabarmena da, hori ere esango diogu, eta hori iritsi bitartean zorpetze handiera gogora jo behar dugula ere bai, baina zorpetze hori pertsonetan inbertitu behar dugula, bizi kalidade hobea izan dezagun denok. Hori esatera joango gara Urkulluren bilera horretara, baina baita ere lan hau norekin egin behar den esatera ere. Gizarteari eztabaida hori ukatu egin nahi zaio, instituzioetako mandatarien arteko bilkura itxi batetara mugatu nahi da, eta gure ustez eragile sozialekin, eragile politikoekin, eragile sindikalekin egin beharreko lana da, eta lan horrek eraman behar gaitu erabakitzera, gerora batzar nagusietan edo parlamentuan erabakiko den bezala, diruak zertan eta nola inbertitu behar ditugun. Ez gaudelako prest orain arte egin dituzten errezetekin jarraitzeko, eta orain arte egin duten horrei eman nahi dioten jarraipen horri ametua egiteko, babesa emateko uste dugu gauzak aldatu behar direla, eta nundik aldatu behar diren esatera joango gara.